naturzientziak Gaur izakien ugalketa ikasiko dugu. Izaki bizidunen ugalketa hasteko e, ugalketaren definizioa ikasiko dugu. Izaki bizidunek beren espezieko izaki gehiago sortzeko burutzen duten prozesuari deditxugu ugalketa. Espezien irankortasuna ziurtatzea du helburu Landareak izaki bizidunak dira eta hasiko gara beraien ugalketa ikasten. Ugalketa motak. E, landarek bi ugalketa e, mota daukate. Lehen da da ugalketa sexuala. Ugalketa sexuala gertatzen da landaren satiarrak eta zati emeak parte hartzen dutenean. Ugalketa sexuala, ugalketa mota honetan, Zati eta zati emeak ez dute parte hartzen, eta guaketa ez da seksuala. Ugalketa seksualaren ernalketa. Azteko, lore ziletako polenak piztillo gaineraino, hau da, estimaraino iritsi behar du, ernalketa dadin. Polena, estima gainean dagoenean, odi me batetik jeitsi oburu batetaraino, Ara, eldutakoan, zelula harrak obulo bat bakar bat er, ernalduko du. Naiz eta obulo gehiago egon. Landare lore dunen ugalketaren zikloa. Zikloak, hainbeste, atal dauzka. Blenda bizikoa da polinizazioa. Polinizazioa da polen alore baten loreziletik beste baten piztilora igarotzea. Polena, aizeak edo lorean, loretan dabiltzan eh, animaliek eraman dezakete. Bigarren pausoa da, ernalketa. Ernalketa polinizatuta izan den loretan, ernalketa gertatzen da, polena, polenen aleek eta obuloak bat egiten dutenean. Lugarren fasea da, hasien eraketa. Ernaldua izan den obuluak enbroi bat eratzen du. Mantenu gaiak biltzen ditu eta estalki babesgarri baten batean biltzen da. Hasi bihurtzen da. Aldi berean biztiloa, hasi egiten da eta fruitua sortzen du. Eta azken fasea da erneketa lur eze eta egokira iritziz gero, hasiak erne egiten dira. Hau da, enbrioiak garatu ondoren landare berri bat eratzen du. Landare lorekabekoen ugalketa. Horain ikusiko dugu lorerik gabeko landaren ugalketa mota. Dakigunez, ugalketa seksuala hasien bidez gertatzen da, landare lorodunetan. Lorerik ez duten zenbait landarek, hau da, goroldio, iratze, perretxiko, aldiz, esporen bidez egiten dute ugalketa zikloa. Landaren ugalketa era desberdinak, ez bakarrik hasien bidez, edo seksuala edo azizalen bidez, edo esporen bidez. Baita ere, badaude beste e, ugalketa era desberdinak. Lenda bizikoa da, kima edo adazken bidez. Soitzari, mostu zati bat, sartu lurrean, eta zati horrek e, e, botako ditu sustraiak. Edo adazken bidez, adaz, e, batetik, adar batetik hartu zati bat, eta beste batekin, beste zuaizetako e, adar batekin lotu, eta hortik emango du beste, beste landare bat. Errizoma bidez, landare guztiek sustraia doskate eta baina sustrai batzuk, e, aukera ematen dute satitzeko eta sati sortzen dituzte landare berriak. Sustrai puja bidez, sustrai puja dira landare batek nolabaiteko e, sustrai aereo batzuk botatzen dituzte eta lurra ukitzerakoan e, sustraiak ematen dituzte, adibidez e, marrubiak. Erraboia bidez, oso esaguna dira, erraboien bidez loreen ugalketa, tipulak edo baratsuriak bezala. tuberkuloen bidez. Tuberkuloen bidez, dira, e, su, tuberkuloak dira sustraien aldaketak eta hor biltzen dituzte e, bere e, beste landare batzuk emateko hau e, gaitasuna. Hau da, patatak, batatak,